Burtza aldizka egiten den bilera bat da. Ara joaten direnek salerosketak egin nahi izaten dituzte. Baina, salerosketak egiten direnean, erosleek eta saltzaileek ez dituzte saltzen naiz erosten diren objektuak begi biztan izaten azoka arruntetan bezala. Burtzak ekonomiaren munduan nagusiki hiru eginkizun dauzka batetik saltzaileak eta erosleak areto batean biltzea, bestetik ara bildutakoei eskariaren eta eskaintzaren bilakaeraren gaineko informazioa ematea, eta azkenik bertan egiten diren elkartrukeen edo salmenten zuzentasuna ziurtatzea. Ikus dezakezuen bezala, burtsan eskaria eta eskaintza libreki elkar daitezke, estatuaren zuzendaritzaren inolako beharri gabe. Inflazioa bezala, espekulazioa ere, antzina asmatutako fenomenoa da. Espekulazioaren helburua, objektuen prezioen aldaketez baliatuz, etekinak ateratzea da. Espekulazioak bere abantailak eta bere akatsak dauzka. Horra hor, hiru abantaila espekulazioak eskaria, eskaintza eta prezioak erregulatzeko balio du. Espekulazioa bestalde, kapitalen merkatuaren sustengu bilakatu da. Produkzioa estu-estu hartzen du eta ekimen ispiritua eta sormena sustatzen ditu. Ikus ditzagun jarraian, espekulazioaren bi akatz. Espekulazioak utxe egin dezake, eta beraz, presioen desoreka zuzendu ordez okertu egin dezake. Espekulazioa jolas biur daiteke intuizioak eta biozkadak aurra ikuspena ordezkatzen dutenean. Kasu horietan, espekulatzaileak agiotajearen bidez kotizazioak gora zein bera mugiditzake eta pilaketaren bidez prezioak manipulatzeko aukera emango dion merkatu monopolioa era dezake. Burtzan nagusiki akzioak negoziatzen dira, naiz eta batzuetan errenta finkoko tituluak ere negoziatu izan diren. Akzioa enpresa baten kapital sozialaren zati bat ordezkatzen duen titulua da. Akzioa erosten duena, enpresa horren zati baten jabe egiten da. Akzioak errenta aldakorreko aktiboak dira. Akzioen errenta garritasuna bi arrazoiren gatik aldatzen da enpresak burtsan lor dezakeen balioa dela eta edo enpresak eskaintzen dituen dibidenduen balioa dela eta. Kotizazioa bestalde, inbertsioak egiten dituztenen erosteko neiz saltzeko asmoen arabera aldatzen da, eta dibidenduen balioa enpresak lortutako irabazien araberakoa izango da. akzioa erosten duena san dugu enpresaren zati baten jabe egiten dela. Errenta finkonko aktiboa erosten duena berriz hartzeko dun bilakatzen da. Inbertsioa egiten duenak diru kantitate jakina ematen du mailegu gisa, epe jakin batean itzuliko zaion bermeaz. Horren truke, inbertitzaileari aldez aurretik jakina den tasa finkoaren arabera ordaintzen zaizkio interesak. Errenta finkoko aktiboak dira, arrisku txikien daukatenak, eta bai administrazio publikoek, bai kotizatzen duten sozietatek jaulki ditzakete. Administrazio publikoek jaulkitakoei, zor publikoa esaten zaie, eta sozietate pribatuek jaulkitakoei, zor pribatua. Jaulkipen publikoek estatuak ematen dituen bermea eta ziurtasuna daukate. Jaulkipen publikoek zehazten dute abia puntua. Zor pribatua, beti, zor publikoa baino interesa handiagoan jaulkiko da, bien arteko arrisku aldea estaltzeko. Kategoria bakoitzak, iru aktibo mota dauzka. Zor publikoaren aktiboak hau esek dira. Altxorraren letrak, bonoak eta estatuaren obligazioak. Zor pribatuaren aktiboak berriz hau esek enpresen ordaindukoak, bonoak eta enpresen obligazioak. Aktibo hauek jaukipenaren amaierako data daukate ezberdina. Teknologia berrien aurrera penei esker, gaur egun burtsan egiten diren operazioen euneko laro gehiagita amar, ordenagailu bidez egiten dira. Kontratazio elektronikoak ia zeharo baztertu du oiko modua, hau da, bilkuretako negoziazioa, non operadoreak salerosketa aginduak ahots gora egiten zituen. Burtsek bere kasa jarduten dute, bertan onartutako enpresen akzioak negoziatzen baina gertaliteke enpresa batek edo gehiagok bi edo burtsa gehiagotan aldi berean beren akzioak kokatzea negozia daitezen. Kasu honetan eta lehen esan dugun bezala, teknologiaren aurrerapenei esker eteni gabeko merkatua deitzen den kontratazioetarako sistemaren bidez egiten da enpresa horien akzioen salerosketa. etenik gabeko deitu dugun merkatu horretan, bitartekari finantzarioek unean unean denbora errealean jakiten dute akzio horien salerosketaren gaineko aginduen berri. Naiz eta kontratazio elektronikoa den inbertitzaileek gehien erabiltzen duten sistema, Gaur egun, oraindik, balio txikiko enpresa batzuen tituluak talde sistemaren bidez kontratatzen dira. Sistema horri goizeko amarretan ematen zaio hasiera eta amabia kaldera bukatzen da. Taldeak amar minutu zaritzen dira eta kontratazioa sektoreka egiten da. Burtzaren indizea zehazteko, enpresa multzo jakin bat kontuan hartzen da. Indize horiek merkatuan gertatzen ari denaren isla fidela izaten dira. Indizeek bere akzio multzoa burtzaren joerarekin alderatzeko aukera eskaintzen diote. <tiedotik> Burtzan mugitzen den diruaren eren baino gehiago, inbertitzaile txikien eskuetan dago. Interesen beherakadaren ondorioz, diru apur bat aurreztuta zeukanak, aurrezki kutsatik atera eta interes handiagoa emango diolakoan burtzan inbertitzea erabakitzen du. Inbertitzaile txikien euneko irurogeita amarra nahikoa egonkor izaten da Burtzan oroar eskaintza publikoak erosiz hasten dira. Merkatu finantzarioak menperatzen dituztenak, inbertitzaile instituzionalak, entitate zein korporazio finantzario erraldoiak, aseguruetxeak, fondoen kudeatzaileak eta baloreen agentziak dira, dudari gabe, burtsaren benetako lema. Inbertitzaile ona izateko ez da komeni senez baliatzea, ez entzundako isilpekoei kasu egitea. Ganora zinbertitzeko, alboan ikertzaile eta kudeatzaile onak izatea komeni da. Ikerketak egiteko metodorik zabalduenak hauesek dira oinarrizkoa eta teknikoa. Oinarrizko ikerketa, enpresen etorkizuneko kotizazioak aurreikusteko ikusteko teknika da. Horretarako, enpresa horien egoera ekonomikoa eta dagokien sektorearen aurrikuspenak ikertzen dituzte. Itz batean esan da, oinarrizko ikerketaren sedea, enpresa edo enpresa taldearen osasunaren gaineko diagnostikoa egitea da. Ikerketa egiteko nagusiki bi adierazgarri hartzen dira kontuan. Akzio bakoitzari irabazietatik zenbat dagokion, eta irabaziak urtero banatuz gero, inbertitzaileak jarritakoa berreskuratzeko zenbat jasoaldi egin beharko lukeen. Ikerketa teknikoa, kotizazioen bilakaera historikoaz baliatzen da etorkizunan izango den kotizazioa aurre ikusteko. Epe jakin batean, akzioaren kotizazioak aldian aldian errepikatu egiten dira. Errepikapen horrek joera garbia adirazten du, eta joera horrek akzioak noiz erosi edo saldu jakiteko aukera ematen du. burtsan erositako akzioek inbertitzailea enpresaren zati baten jabe egiten dute. Egoera horrek akzioduna hainbat eskubideren jabe egiten du. Akziodunak, jabe den aldetik, enpresaren irabazien banaketan parte hartzeko eskubidea dauka. enpresak urteko lehen sei hilabeteen barruan egin ohi duen batzar orokorrean administrazio kontseiluaren jarduera onartu edo gaztigatu egin dezake akziodunak. Batzar nagusietan parte hartzeak berarekin darama azken eskubidea. Hau da, eskakizuna egin eta gero, sozietatearen gandik edozein informazio jasotzeko eskubidea. Bere dirua burtsan inbertitu nahi duen partikularrak, lehen da bizi bere kontu korronteari atxikita, balio kontu bat ireki behar du eta hortik aurrera, akzioak erosteko eta saltzeko aginduak eman, bitartekari finantzario banku naiz aurrezki kutsa baten bitartez. Honen agatiko agindua ematen duen inbertitzaileak une horretan nahi du saldu edo erosi, Honela kooperazioetan ez da preziorik zehazten, bitartekariari botere osoa ematen zaio ahalik eta oberen egin dezan. Agindu mugatua ematen denean, inbertitzaileak akzioak zein preziotan erosi edo saldu nahi dituen zehazten du eta bitartekariak agindutako prezio horretan egin beharko du salerosketa. Beno madiskideak. Gaurkoan kredituak eta maileguak nola eskatu eta burtzan ganorazko invertitzailea izateko zer nolako gauzak izan behar dituzuen kontuan azaldu dizuegu. Honelaxe bukatuko dugu kapitulua. Aio, lagunak. Aio.